Hortik. Kamararen aurretik. Hori, horrela, hortik. Ida Santa Crisma lehiaketan sari banaketa da, Gabonetako lehiaketen sari banaketa ekitaldia. Baina, denok hemen gaude, musikoa jantzita, eta gainera tamalez, zuek saridunak sartu zer areto barrura, baina zuen gertukoak, guraso, aitona gona eta bar, kanpoan geratzea tokatu zaila aurten. 32. lehiaketa izan da aurtengo, 32. edizioa. Eta, hori bezala, 3 maila bereiztu dira Crisma lehiaketan. A maila, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako aurrek hartu duzu parte. B mailan lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek, eta D mailan lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek. Orduan, Urretxuko arte plastikotako tailarreko kide Marisa Maestro, Dobreta Ugarte Buru Zumarrako arte ederren eskolako irakasleak, eta Laura Zendoiak Zumarrako arte ederretako eskolako irakaslea baitare 3. hau, izan dira epai maikideak, eta guztira, lan pila bat, hori bezala, 500 lan inguru, lehenengo mailan, A mailan, 157 Crisma aurkeztu dira, eta 3 sari banatuko ditugu gaur hemen. 3. saria, etorri, zena esan ala, Ane Kalbo Uranga irabazi du, gaur txaloak pixkat, ez dute volumena hondirik izango, baina zure saria, gaur dakazu diploma, eta gaur opari handi bat, izan hartu, aldo handik azuztu bakarrik, eta itxen pixkat hemen alkate, Zumarrako alkatea Mikel Serrano daukagu gurekin, eta baita ere Urretxuko zinegotzi Maialen Fidalgo, eta beraiekin arrazi bat, edo, txinezka mara horrean momentu bat. Eta bain jauzet zaitezkela. Bere zure lekura gero torreko zedarriro. Diplomakin gero. Gainerako sarioekin batera. 2. saria, esan bezala, Crisma lehiaketako A mailan. Maren Toral Rodríguez ekatera du, sari hau. Eta hemen dator, pozi baitare, txalo askorik ez da. Gero utzete parkean daudela zain zuen gertukoak eta hori txalo zaparra jasoko bezuten. Hortxoa, 2. saria, Crisma lehiaketan ez dut esan, baina Crisma saridun guztiak hor kanpokaten daude, kulturotxeko sarrerako eremu horretan, eta ikusgai, saridun guztien Crisma izango dituzte, honezko urte badaudela ikusteko moduan. Eta maila honetan, irabazlea Irati Lasa Ormazabal izan da, A mailan esan bezala lehen hezkuntzako, lehenengo eta 2. mailetako aurren lehiaketa horretan, eta 57 Crismen artean, epai mailak, Irati Lasa Ormazabal aukeratu du, Crisma honena bezala. Zure saria eskontola da, lehenengo saria, ez dakit oletzera uste dut baina jarraian Crisma lehiaketan, 3. eta 4. mailetako aurrek hemen, hartu dute parte 130 Crisma aurkeztu dira, eta 3. saria, Magi Cruz Asura Barrenak irabazi du. Eta zuretzako baitare, diploma bat, eta pari handi bat. Gozait, argazkio, bideo, zer daukagun gaur, baina gaur egungo kamara, argazki, bideo eta amaitu dut, eta ez da izabeiago, musika jarri ere bai. 2. sari orain, B mailan, Iago Valentziaga Peñak irabazi du sari hau. Baina ez dintzako 3. eta 4. mailetako aurre atal hortaz ari gara, Crisma lehiaketan, eta 2. saria, azuretzako Iago, diploma eta pari errako dira. Hone badaki. Hori da. Ez da gero paria zerran, PlayStation bat zerran, zerra izitxu, orten, bizikleta bat desmontable, bai, seguraki. Eta lehenengo saria, B mailan, Uxue Arroitan Ondia iragetak irabazi du. Uxue zurea izan da, epai mailak, Crisma honena, politena, autorena, bezala aukeratu duna. Zuretzako baitaren nola ez, diploma eta merezitako saria. Hortxe da. Gauaz poliki aurrera, eta Crisma lehiaketan, D maila bakarrik ez zaigu falta. Lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu dute parte hemen, guztira Crisma Mordoxka 213 maila honetan, eta 3. saria Aimar Perez Sainzek irabazi du. Nire esan
esan dean bezala, Krisma saridun guztiak hor daude ikusgai, Naturalisti Kulturetxeko sarrerako eremu horretan. Zorionak zuri baita ere, Aimar. Bigarren saria maila nagusian, Ibai Larrea Antiak irabazi du. Lehenengo larron. Hortxe, zure diploma eta zure sari poto hori. Eta azkenik, Krismen maila nagusian irabazle, lehenengo saria, Eider Calvo Quevedorentzat izan da. Errandamai Krismen artean, Eiderrena, aukeratu epaimaiak, Krisma honena bezala. Hortxe Krisma lehiaketako, aurtengo saridun guztiak. Pasarik ezen, idazan lehiaketara, hemen ere 32. edizioa ospatu da urten, eta partaietza oso zabala izan da baita ere. Kasu honetan, 2 maila bereizten dugu beti idazan lehiaketan, lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetakoak, eta lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetakoak. Volantila bat izan dira, eta epaimenak esan digu, maila handiko lan asko izan direla, eta ez da izan jarreza, sarian hori eman aukeratzea. Baina bat eman behar, eta azkenean, ondoren esango ditugun saridunak aukeratu ditu epaimaiak. Amaian, 252 garen artean, 3. saria Malen Telleri Arostegik irabazi du. Kasu honetan, Krisma lehiaketan, gaia libre samarra da, edo gabonak dira gai orokor bezala edo jartzen dana. Krisma azkenen gabonetako ezaugarria dauzkan arte disiplina badalako edo. Idazan lehiaketaren kasuan, ataldean, gaia jarri izan gai bat, Oletzero, inoiz baino lan handiagoa izan zuen urte hartan, eta horren inguruan egin idazana. Orduan, 3. saria esan bezala, Malen Telleri Arostegik irabazi du maila horretan. 2. saria, maila berean, Teo Álvarez Artolazabalek irabazi du. Oletzero, inoiz baino lan handiagoa izan zuen urte hartan idazana, eta gaiari erantzunez egindako idazanari esker. Zuretzako baita ere Teo, diploma, zure novelan jartzeko, paretan eske egitea eta opari zora garri bat. Zagin barron zer dago, baina ikusiko ez gero. Hori da. 2. saria, esan bezala Teo Álvarez Artolazabalek. Eta maila honetan, 3. eta 4. mailetako aurrek parte hartu duten mailan, lehenengo saria Aitor Núñez Rodríguezek irabazi du. Benetan idazan oso txikuna, idaz izanagatik, Oletzero, inoiz baino lan handiagoa izan zuen urte hartan gaiari erantzunez. Hola, bai, izan. Ez dakik Oletzero etorriko den urten, guxuko eta guzti etorri beharko da, ez dakik nola, baina lana izango du behintzat, Gertu dago da behintzat. Etorriko da, seguro. Osondo. Eskerrik asko, Aitor Núñez. Eta segidan, falta zaigun maila bakarra. Idazan lehiaketako, maila nagusia, taldea osan zaion hori, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek hartu dute parte atal horretan, eta gai bat zegoen baita hemen idazana idazteko aitzakia bezala edo. Egoera zailetan ere, ez da itxaropena galdu behar hori izan gaia, eta horren inguruan idazan asko jaso dira maila handikoak, eta gai ugari aintzatatu zedo. Guztira 95 idazlan, eta 3. saria Markel Hernández Alarkonek irabazi du. Hortxe zure diploma eta oparia. Pari utxarrazkirako. Osondo. 2. saria maila berean, Maialen Arratibel Urkiolak irabazi du. Idazan oso txikuna. Egin eta gero. Eta azkenik idazan lehiaketako maila nagusian lehenengo saria, irabazlearen saria, Daniel Sánchez Padronek irabazi du. Oso maila handiko idazlan bati esker, zanak baldin bada. Idazlanako ez banago,
Zelaia bizti webgunean eta Aurretxuko Udaleko webgunean jarriko dira ikusgai, eta benetan merezi du irakurtzeak, saridun hauen idazlanak beste idazlan asko ere bai, baina saridunak jarriko ditu bakarrik horiek izan baitira aipatu ditugunak. 32. idazlan lehiaketako podiuma edo ez dakit nola ditu. Benik atera bat dira.